Gurasoek azken bulego eta mubleak gaur ekarri dituzte. Seaskaren kolegio berriak bere ateak helduden astelenean idekitzen alko ditu, Senperen, Zuraideko bidean, ikastetxe berria, 7 hilabetez eraikia izan dena, herriko etxearen lur eremu batean. Biziki pozik eta harroal ere holako proiektu batean parte hartzea. Biziki edera dugu, laster eta biziki ongi egin dute, tenorean, hori zen helburu lehenbizikoa, eta gero segidan sarreta, harrituak gira nola baldintza honetan sartuko diren gure aurrak eta nola lan eginen duten egun guziz. Erakasleek gaur deskubritu dute beren lan eremu berria, kolegioa 6. eta 5. lau klaserekin abiatuko da, 82 ikasle orotara, Senpere eta inguruko herrietakoak, lehen 3 hilabeteetan eraikuntzaren parte batean egonen direnak. Lehen parte honetan, badira, 4 ikasgela aski dugu horrekin hasteko. 4 ikasgela, administrazio partea, IDZ gune bat, badugu ere jantegia, sukaldea ez oino, baina jantegia izango dugu, eta bigarren faserako beste 8 gela eskuratuko ditugu. Katialin Elizalde kolegioak 5 milioi euro baino gehiago gostatuko dizkio Seaskari, urrats berri bat ikastolen garapenean.